Nafarroko lehendakariak kristalezko belaunaldiaren dizdira nabarmendu du. Jusou Nilaieri eta Lantxotegi zein gizaki helburu elkartei gazteria sariak emateko ekitaldian. Gobernuak baimena eman dio hezkuntza tuterako San Juan lanbide heziketako eraikina berritzeko obrak kontratatzeko gehienez 9,3 milioi euroren truke. Foru gobernuak alokairuko 100 babes ofizialeko etxe bizitza bultzatu ditu Uharten, Ripagainan eta Arangurenen. Nafarroko gobernuak gaitasun digitalen ziurtagiri berri bat arautu du herritarren trebakuntza sustatzeko. Iturramako bulebarreko berrikuntza lanen azken fasea abian jarriko da eta aste honetan asfaltatze lanak eginen dira Eskirotz eta Eneko Aritza kalen arteko tartean. Nafarroko lehendakariak desaktibatu egin du gaztei erreferentzia egiten dien kristalezko belaunaldi terminoren karga gutxiesgarria. Arazoekiko sentikortzat jotzen zaituztegu, baina sensibilitate horrek errealitate sozialarekiko kritikoagoak izatea ahalbidetzen dizue, esan du. 2024ko gazteriaren sariak emateko ekitaldian. Aurreko edizioan saritutako beste gazte bat Sergio Eslava, instrumentista 2023ko personen gaztearen saria, izan da musika interpretazioan protagonista, Jacques Diata musikari, senegaldarra Deyembe musikariarekin batera. Exekutiboko buruak berak Jusou Niaie Nafar senegaldarrari eman dio 2024ko persona gazte saria, eta gogorarazi dio, zuri lagundu zizutela esaten zenuen, eta orain zure laguntza behar duenari ematen ari zara. Empatiaren, eskerronaren eta elkartasunaren adibide bikaina zara. Lantxotegi elkarteko ordezkariak Maria Galartzak eta Mustafa bere kabia proiektuak aitortzen duen gizarte partaidetzaren saria jaso dute. Lantxotegik 2022an jarri zuen martxan programa hau. Tokiko gazten eta gazte migratzaileen artean aisialdi komunitaria sustapen ekimena. Personen arteko harremanak sustatzeko eta gizartean parte hartzeko beste jostura sozial bat. Gizaki helburu fundazio 2024 erakundearen saria jaso du, suspertu programaren balioa aitortzen duena. Proiektu hau 1987an sortu zen, portaera arriskutsuak dituzten nerabeak prebenitzeko eta babesteko asmoz. Nafarroko gobernuak baimena eman du tuterako lanbide heziketako ikastetxe integratu balioaniztuna eraberritzeko obren kontratu egiteko, San Juan plazako eraikinean. 9.377.000 euroko gehienezko gastuarekin bezabarne. Helburua 2028tik aintzinera Erriberako hiriburuko erdigunean sukaldaritzako eta gastronomiako teknikariaren eta jatetxe arloko zerbitzuetako teknikariaren irakaskuntzak ezartzeko beharrezkoak diren erreforma integraleko lanak gauzatzea da. Gaur egun tuterako San Juan lanbide heziketako eraberritzeko obren exekuzio proiektua idazketa egoera aurreratuan dago. Proiektua idazteko eta obra zuzentzeko lanak Kornago Bonale SL enpresari esleitu baitzitzaizkion, 242.000 euroko zenbatekoan. Esleipena hezkuntza sailaren irailaren 25ko ebazpenaren bidez egin zen. Hezkuntza sailak tuterako San Juan plazan dagoen lanbide heziketako egungo zentroa modernizatzeko eta espazio berria sortzeko beharrak planteatu zuen. Nafarroa hegoaldeko enpresa sektoreak eskatutako profil profesional berriei erantzuteko. Aurtengo martxoan, departamentuak lehentasunezkotzat jo zuen lanbide heziketako ikasleen kopurua handitzea. Nafarroko Foru Komunitateko produkzio sarearen beharrei erantzuteko. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran 3 akordio lortu ditu Uharten, Ripagainan eta Arangurenen alokairuko 100 babes ofizialeko etxe bizitzen eraikuntza bultzatzeko. Navarra Sozial Planaren esparruan kalitatezko etxe bizitza publikoak arrazoiozko prezioetan sustatzeko. Etxe bizitza hoien eraikuntza Navarra Social Housing etxe bizitza planaren barruan sartzen da. Plan hori foru gobernuak bultzatu zuen 2016an biztanle behar zuenei kalitatezko etxe bizitza publiko bat eta prezio eskuragarrietan eskuratzea erraisteko, oinarrizko gizarte eskubide gisa. Gainera ingurumenaren babesa errespetatzen duen etxe bizitza eredu bat planteatzen du, eraginkortasun energetiko eta erosotasun maila altuari esker, eta horrek energia aurreztea eta CO2 isuriak murriztea erraisten du.
Esku hartze mota horrek, gainera, itzulkin ekonomiko handia eskaintzen du enplegua sortzeari eta Nafarroko eraikuntzaren sektorean berrikuntza suspertzeari dagokionez. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran foru komunitateko eskumen digitalen ziurtapena arautzen duen foru dekretua onartu du, gizartea digitalizatzeko prozesuan aurrera egiteko Europako aginduari erantzuteko bultzatua, arrakalak eta bazterketak sortu gabe. Nafarroko ziurtakiri hori gaitasun digitaletan sortzeak izaera ofizialekoa eta herritartasunerako gaitasun digitalen esparruaren Europako estandarrarekin lerrokatua hainbat helburu ditu alde batetik, pertsonen trebetasun digitalak aintzatesteko tresna bat ezartzea ahalbidetzen du. Eremu publikoan eta pribatuan, bai eskualde mailan, bai estatuko gainerako erkidegoetan, eta azken batean Europar Batasuneko gainerako lurraldetan aintzatez daiteken neurri estandar eta elkar eragile bat emanez. Nafarroko foru komunitateko gaitasun digitalen ziurtagiri berria herritarren trebakuntza digitalaren arloan eskumena duen departamentuak emandako dokumentu ofiziala izango da formatu digitalean. Bere eramaileak informazioaren eta komunikazioaren teknologien esparruan ezagutza trebetasun gaitasun eta jarrera multzo bat eskuratu duela egiaztatuko du. Gaitasun digitalak dira teknologi digitalak modu seguruan, kritikoan eta arduratsuan bizitzako esparru guztietan erabiltzeko aukera ematen duen trebetasun, ezagutza eta jarreren multzoa. Iturramako bulebarreko berrikuntza lanak udan hasi ziren eta azken fasean daude. Eskirotzetaneko aritza kalen arteko tartean asfaltatze lanak egiten ari baitira. Lan hoiei esker Iturramak oinezkoentzako lotune berri bat izanen du bulebarraren eta Felix Uarte plazaren artean. Orain arte Iturrama kaleak mozten zuen lotune hori eta trafiko handiko kalea da Iturrama. Hala, Iruñeko udalak oinezkoen zirkulazioa erraistu eta indartu nahi du eremu horretan eta horretarako kalea gurutzatzeko gune zabalak gaitituko ditu. Errepideko zirkulazioaren ordez, oinezkoei lehentasun emanen die eta ikuspena eta segurtasuna hobetuko ditu. Hirigintza eta Gerentziako Kontseiluko eta Hirigintza Batzordeko kideak lanak nola doazen ikusten izan dira. Lan horiek Europako Next Generation funtsen bidez finantzatu dira. Iruñeko udalak 410.952 euro inbertitu ditu proiektuan eta abenduaren 31 bukatzea espero zuen. Halere helburua da abenduaren 23 baino lehen bukatzea obrak eta hesiak ordurako ere kentzea, izan ere eremu horretatik igarotzen da Iturramako olentzeroaren ibilbidearen zati bat.